Kaixo, egunon, beno, astelena 29 da, eta Marian Gerrikabeitia eta biok, oraindik hemen Maputon jarraitzen dugu. Atzo, zoramena izan zen, ze erabaki hartu edo genituen aukerak oso murritzak eta oso arriskutsuak ziren denak. Beraz, erabaki genuen Johannesburgora ez joatea. Ez genuen argi ikusten, han hegaldiren bat hartzea izango genuen edo ez, eta ez genuen argi ikusten, gero hegaldirik hartzen ez bagenuen, Maputora bueltatzerik izango genuen, ala ez, fronterak ixten ari direlako hemen ere bai. Bat, egun bat beranduago nik uste argi ikusi dugu asmatu genuela hemen gelditzen, ze Johannesburgoko aireportuan zoramena da. Geroz eta jende gehiago dago eta hegaldiak barra-barra kantzelatzen doaz. Orduan, bueno, hemen Maputon jarraitzen dugu, lasai gaude, enbaxadarekin kontaktuan gaude eta badakigu, buru belarri lanean ari direla irtenbide bat bilatzeko, ez? Orduan, batetik hori, esan ondo gaudela, lasai gaudela, hemen COVID-aren inzidentzia oso baxua da eta Omicron variante berri hau ez da iritsi ere egin. Horregatik kuriosoa da, ez? Europatik nola sailkatzen diren gauzak eta zaku berean ze res sartzen ditugun Afrika hegoaldeko herrialde guztiak baloratu ere egin gabe ze egoeratan dauden herrialde hauek. Ze oraintxe bertan Mozambike Europako edozein herrialde baina bastante egoera hobean dago COVID-ari dagokionez, baina zoritxarrez zaku berean sartu gaituzte guztioi eta hementxe gelditu gera ezin irten. Eta bestetik, bueno, eskertu nahi nuke jasotzen ari garen mezu guztiengatik, ez? Etengabe ari gara ezagun eta medio pila baten mezuak jasotzen eta bihotzez eskertu nahi nizueke guztioi zuen babesa. Eta bueno, edozein berri izango bagenu, segituan esango genizueke. Mila esker, aio.